Gure asmoa izan litzateke izateke da, urteko lehen egozea hilabetean ekimenen bat planteatzea Eusko Legibiltzarrean, non ekimen horretatik alderdi politiko bakoitzak bi aditu juridikoak izendatuko lituzken, eta zentzu horretan urtebeteko epea emango genioke lantalde horri, lasaitasun osoz, ez da bai da oinarri juridikoak, proposamen bateka izan behar dituen oinarri juridikoak, eta oinarri juridikoetan, e, edo baliatuz, e, horretan ja legebiltzarrean proposamen zendo bat, eta zehatz bat planteatzea. Nik bai espero dut, e, etorkizunean, Euskalo, epe laburrean edo epe ertainean, baina alderdi politikoak jabetzea beste estatus bat behar dugula, beste autogobernu auto estatus bat behar dugula. Lehenengo helburu gisa esan egin berpiztuera ekonomikoa eta berpiztuera ekonomiko horren helburua zein izan behar da, pertsonak izanik batez ere enplegua sortzen saiatzea edo sortzen laguntzea. Horretarako kontutan hartu egin behar dugu industria dela, industria edo sektor ekonomiko guztia. Ez du nahi desberdin du lehenengo sektor sektorea, bigarren sektorea edo hirugarren sektorea industria aipatzerakoan. Esan nahi duana da berpistuera ekonomiko horretan guk e, kontutan hartu egin behar dugula autonomia erkidego honetan e, ze egitura daukagun eta egitura da industriari begiratu ezkero uneko laro eta marra dela enpresa txikia eta ertaina batez ere, baita merkataritza, baita autonomak, e, kolektibo hauek hartzen ditugu kontutan, eta horretarako sortu egin nahi dugu E, fondo bat, e, diru poltsa bat, diru zorro bat sortu nahi dugu. Non badaukagun gure planteamentua eta hori legebiltzarrean proposatu egin dugu. Horretarako diru kopuru bat ere e, gorde nahi izango genuke, fondo edo diru poltza edo zorro hori e, sortu egin alizateko, pentsatuz e, enpresa txikia, ertaina, merkataritza, autonomak batez ere, euneko laro eta marra beraiek ordezkatu egiten dutelako. Eta bero, mm -hmm. laro eta marra, e, marra nahi industriari e, behiratu ezkero, baina langilegoari behiratu eskero hau suposatzen du, edo honek suposatzen du, edo honeko laro gehiago. Mm -hmm. Gaur egun argi dago, ez Espainiarrean ez dagoela merkaturik, edo dagoena edo zegoena urte batzuetarako erorita dagoela. Mm -hmm. Beraz, e, finkatu behar dugu bertoko gure merkatua, geure asoka, eta bai nazio artean den asoka. Hor, izango da, berrikuntza, teknologia, e, enpreseka egin behar dituzten beraien arteko loturak, bere aliantzak egin behar dituztenak, elburu guztioiek abilatuz.